Azken mendeko euskararen historia. Gainbehera, indarberritzea eta geldotze aroa. Zein izan da euskararen bilakaera azken mendean? Galdera horri erantzuten hasteko, aurrek etxean jaso duten hizkuntza aztertuko dugu. Eta gero eta gehiagok ala gutxiagok jaso duten euskara, zer diote datuek? 20. mendean, euskara indarra galtzen joan da Euskal Herriko etxeetan. Zergatik? Bi arrazoi nagusi daude. Batetik, beste herrialdeetatik gurera etorritako milaka lagunen eraginagatik. Bestetik, mendetako zapalketaren eta bazterketaren ondorioz, familia euskaldun askok seme-alabei euskara ez erakustea erabaki izanagatik. Galera fase horretan, bada salbuespen aldi bat, gerra aurrean. Pizkundea, gerra aurreko mugimendu abertzaleak eta euskaltzaleak eraginda, galera prozesua eten egintzen. Baina Espainiar faxistek 1936ko gerra irabazteak atzerakada argia ekarri zuen. Euskaltzaleak fusilatu eta hil egin zituzten. Euskararen aldeko erakundeak legez kanporatu, eta euskaldunen aurkako isunak, debekuak eta jazarpenak areagotu. Esta es una escuela española. Aquí solo se habla español. El vasco está prohibido porque vosotros sois españoles. ¡Vascos! ¡Españoles! ¡Vascos! Urte askoan, frankismoak galera handia ekarri zion euskarari. Euskara galbidera zeraman joera hori errotik aldatu zen 1960ko hamarraldian. Euskara batua, ikastolak, gaueskolak, euskal kantagintza berria eta beste ekimen asko sortzen eta hedatzen joan ziren. Horrekin batera, gurasoek etxean gero eta gehiago aukeratu zuten euskara. Baita euskaldunak ez ziren guraso askok ere, seme-alabak euskarazko eskola ereduetan matrikulatu zituzten. Indarberritze fase horrek 20. mendea bukatu arte jarraitu zuen. Hasieran, frankismo garaian, ekimen herrikoien bultzadari esker. Eta gero, 80ko hamarkadatik aurrera, baita erakunde autonomikoen laguntzarekin ere. Indarberritze aroa sendo garatu zen 20. mendeak iraun bitartean, baina moteltzen hasi zen 21. mendean sartzearekin batera. Azken 20 urteetako datuetan ikus daiteke, 1960tik aurrera izandako hobekuntza edo hazkundea moteltzen ari dela, eta zenbait arlotan atzera egiten hasia dagoela. Zertan gara ba? Indarberritzea gelditu eginda, eta ez aurrera ez atzera gaude azken urteetan, bidegurutzean.